egin du. Bueno, a ver, ez da asko, baina, bueno. Bagoaz, aste berri batekin! Kaixo ekipo, astelena da, eta gaurko aste honak, gaurko aste honetako aste honak, ikusten duzun bezala grabatzen egon naiz aurreko asteko bukaera, baina editatzen jarri baino lehen, egin nahi nuen egutegiena, ez dakigu zeizen jarri diogu, egutegiak, eguberritako egutegiak deituko diogu. Eta gaur hasiko dira esaten, gero sartuko naiz ikustera, esariak nori egokitu zaizkien, egon naiz ikusten baten bat, eta, bueno, batzuk molan, beste batzuk, a ver, unas gafas. Gaur da, bederatzi. Eta hemen daukagu azkenean Papa Noelillo bat, bueno, ibai baino badirudi, en plan humor amarilloko bat. Eta bigarren eguberritako egutegiarekin, hemen ikusten duzue noan gordetzen dena hemen, badago atzekaldean, eta hemen gauza handiak baditugu klas. Eta gaur da bederatzi, hemen, baitu, bederatzi, hemen. Honek, hau da beste esponjita batzuk garbitzekoa. Hau da, egiteko los polos matificantes. Osea, horrek esan nahi du, ekarriko dituztela polos matificantes. Hemen utziko dugu, eta honekin zer egingo dugu, bota. Kaixo ekipo, aste azkena da, abenduak 10, badakit aste honetan ez nagoela kasi grabatzen, bidea editatzen ibili nintzen, eta kontua da, gaur aste azkenetik, ostiralera bitarte kanpaldian gaudela ikasleekin, lanbidezik eta irakaslean naiz aurten. Eta kanpaldi moko batzuk egiten gabiltza. Eta, etorri gara Orontz herrira, agian aurrerago ikusiko dituzue herriaren irudiak, baina, da oso herri txikia. Eta hemen daukagu, egin ditugula denengo dinamikak, eta ekarri dut hemen, janari pilo bat. Eta hemen ditut ere ekarri ditut, norbaitek jolastu nahi baldin badu, karta joko pilo bat. Obviamente, folia tramposa, ezin zuen faltatu, eta gero aurrekoan hitz egin zidaten honetaz, alakazum. Eta Durangoko azokan fijatu nintzen alakazum bi dagoeneko, hasi que jokatzen ikasi behar dut. Zuek, baldin baduzue utziruzkinetan tipen bat, obviamente beti irabazteko. Ez broma da. Ongi pasatzea da helburu. Eta horixe, ea egun hauetan tarterik dudan zue grabatzeko, eta horixe, mentxea daude eskiak, ez dugu eskiatuko. Bueno, ekipo, hor fondoan ez dute nire ikasleak, baina hementxerago nire pijamo, outfit, Bob Esponjeroa, fantaziziala, beta horreko hauek, izateko super top. Osea, eski Bob Esponja da pertsonai onena, bai, eta hau da ernai. Eta begira, Ojo, nire txiko zapatillei, hemen dagoia eta badirudi dela el mostatxo. Baina, oso ongi ari naiz pasatzen, asko ari naiz ikasten, aukera oso polita da gauza ezberdinak ikusteko, behatzeko, eta profesional bezala ere garatzeko. Oso pozik nago etorri naizen pertsonarekin, bikoteka.
Osa, beste irakaslearekin, hemendikat, eta ikasle taldearekin ere oso postik. Ez dakit hau ikusten hau gotareten, baina mila esker guztiagatik, osa, plazeroatik zaten ari da zuek zuen prozesuetan akompainatzea, eta baita talde bezala, muy guai. Osa, mila esker aukera hau emateagatik, privilegio hau izatagatik, nago suskendu egizan. Eta bueno, orain manoa egitera, ere outfit check. Que por cierto, falta da honela, nire sudadera. Hauek, Twitchen jarraitzen duzuenek ezagutuko duzue, baina... Eta bueno, ja, lehenkoa. Txon, moño utzten bagu. Bueno, ekipo bide bat ez dizuet erakutsi nire gela, bakarrik nago, beste irakaslea beko solairuan dugu, eta hor lo egingo dut. Eta orain, ez dakit bidetik norbait egin topatuko naizen, baina... Bueno, etxea. Bigarren solairu gaude, Orontzen, Iriarte etxea ditzen da. Ez agertu? Eta hemen dago, kriston, kolpetazoa emateko aukera. Hortikan daude logela gehiago. Eta hori. Eta bueno, kontua da ez nintzela egon pijamaren egunean. Eta esan nien, ekarri zuen pijama honena. Zenik ekarriko dut eta betaukago ditzatxe. Kaixo! Aterako zara nire YouTubeko kamera. Así que agortu zure etorkizuneko iratxeria. Kaixo! Ez dut atera nahi? Eta begira, Osa, ze pijama, guapo, eta zapatillak. Osa, zein da? Obera, pues ezin da aukeratu, obviamente. Eta biak suabeak dira gaina. Bara, hori. Bueno, jarraitu behar dut egiten... Hala, gero arte. Eskailerak hagen atletikan ateratzen da baten bat. Hemen dago recepzioa. Eta pues hori, daude karteliko pilo bat. Hemen bazkatzen dugu. Eta, hau da, aretoa daudela hor jolasten kartetara. Nahi uzatera? Gainera gogo zarete desofokatuak. Goiz-goizetik daramat lanak zuzentzen pilatuak nituen. Eta horreitik geratzen zaizkit zenbat lan bi. 26 bat lan. Eta bueno, nire helburua da bihar eta etzi artean horiek guztiak zuzentzea, horrela ere aukera emateko ikaslei berregin behar baldin badituzte berregiteko, eta ere nila oporretan egoteko. Zeila, kasi egun berriak dira. Baina, bueno, hemen txeukagu, importantza igona. Egun hauetako atpot kalendar. Hello! Kaixo! Egingo dut advent kalendar horrela. Hello! Zer modu saltzaitxun horrela. Lanoa politago izateko. Bueno, joan ginen amaika amabi, eta gaur da amairu ez, amaika amabi amairu. Amaika amabi amairu, eta gaur da amalau. Orduan ditugu, amaika amabi, amairu, amalau, lau. Adar, jasoko ditut. Hemen dago amabi garrena, hemen dago amairu garrena, hemen dago amaika garrena, eta amalaua ikusi dut ere hemendik. Hemen, así que hasiko gara amaika garrenarekin. Hala.
Beste hauetako gauza bat. Organic Lavender Regeneration Face Mask. Osea, beste bat. Beste face mask bat. Bueno, hau, bada, ona. Eta hau, ala, zera. 12. Hau ere sounds, nik uste dut tamainaren gatik, ze tamaina da kasi nire eskuaren tamainakoa, izango dela arkatz bat. Ez dakit izango den begietarako, edo falta zaiguna overlipa egiteko. Pues begira. Bada, Contour and Reshaped Lips, Lip Liner. Eta da, pues justo labialaren koloreko. Osea, decepción maximoa ez badia tekartzen muturrak margotzeko gorri-gorria, en plan, gabonetako gorria, badakizue. Eta urte berriari ere ekiteko gorria. Bueno, total, 13 daukagu, hau. Eta zuena, espero dut, osea, pixatzen du, horregatik ez daukat beldurrik, plastiko soina dauka, ez dela un gorro de dutxa. Baina, zerote da. Pues da, Home Spa, The Palace of Orient, Bath Scissor. Supongo izango dela rollo bomba de baño, baina nek ez daukat bainerarik. Baina, bueno, geno porretan, baten garenean badago nola da. Bainera eta kaso erabilezek. Eta gaurko 14. Hau, pinta, beste, pinta uñas. Eta espero dut pintzat gorria izatea, edo un color guai, no ese rosa. Potxo. Pues begira, da beste sombra de ojos. Ez, lip gloss, glitter amber. Tonalitate hau, osea da, muy festivo. Amiga, da egiteko, lehenengo egiten duzu el contorno. Gero, ematen diezu con el pintalabios, bueno, kolorea da. Eta gero gainetik, hau. Bai, ze hau da brillo con purpurina, básicamente. Ze gaizki margotu ditudan, edo okerrago. Ze gaizki geratzen zaian tonalitate hau. Zeit bat ere guzti. Nire geratzen zaizkit gorriak eta rosa. Eta jazta, hemen ja bukatu da, eta bueno, bestea, Ibairen hau, ez ditudan ez txokolateak jango, pues, sin más. Bastante disappointed horrekin, osea, kalendario honekin, txokolatez, banekin ez hitze dela gustatuko, baina egunero dago erorita webgunea, osea, jaso duten dirutzarekin, no sé, chico. Aunque sea zerbitzari ona kontratatu eta zita atakan, pues, agian zerbitzari egokienak hartu ez dituzularen sinale. Eta horixe, hemen utziko dugu, hemen nire agenda, eta rubrikak eta dena, eta banoa jarraitzera, enfokatzen naiz, zuzentzen. Bilan zuzenduko ditut orain. Eta listo. Zuzentzen ari nintzela, azaldu da marigorringo bat ezakiten berdina, baina aurreko astean ere agertu zitzaidan, antza denez zorte onaren zeinua da. Eta ekarri dut ona, landare batetara nik uste dudalako gustora egongo dela. Ni hemendik nire pertsonatasun honetatik jakintzarik izan gabe, baina oie. Eta orain bat, lanean jarraitzera. Buah, dago desastre ginda, gela hau. Benetan, Lourdes, hau ikusten baduzu, ez dut zure mezurik jaso nahi. Lourdes nire ama da, Pixukide berria dudala, Marigorritxi! Ez Juan, ez eskapatu desenfokatzen zarela, baby! Bueno, equipo. Bideo hau, aste hau amaitu da, amaitzear dago, ni editatzen jarriko naiz. Espero dut gustoko izan ezakitzen bateko luzera geratuko zaitze aurreko izatze pasada bat, kasi podcast bat, baina bueno, horiek dira aste honak. Nire astea horrelakoa izan da, asko gustatzen ari zait grabatzea, egia da pixkat kostatzen ari zaidala, baina ideia bat izan dut datorren urterako, ezakit. Buelta batzuk emango dizkiot, eta hurrengo asteetan zerbait kontatzeko ea duda.
gai honen inguruan, zebakizuen ni, naizela isiltzen. Eta ikusiko duzu, ze gauza ditudan prest datorren asterako. Prest, nik bideoaren gatik egingo banu bezan. Horixe, gustatu bazaizuen like eman, ez bazaizue ere, arpidetu, eta datorren astean gehiago, aio! Aio!